piztu ditzagun ahotsak euskaraz eta euskararen alde. Entzun dezala ozen mundu guztiak hemen gaudela. Euskaltzaleon garaia da. Hemen gaude. Etorkizuna jokoan dago. Euskaltzaleon garaia da. Eta hitzek beti naramate norbaitena. Eta gu asko gara, hori aldatu behar dela esatean, bat gatozenak. Larrialdian gaude, jauzi bat behar da hizkuntza politiketan. Paradigma aldaketa bat. Euskaltzaleon garaia da! Itxaropen bakoitza, itxaropen guztiak, argi bakoitza, argi guztiak, su bakoitza, su guztiak. Hizkuntzak herriata, herriak hizkuntza. Leio bat zabaltzeko Gaur bertan Lourdes Iriondoren heriotzaren urteurrena da. Bera ez dago hemen, eta hala ere bere ahotsa hemen dago gurekin. Hala ere! Zertzen, seme-alabak ikastola klandestino haietara eramatea. Hementxe daukagu Kontxita Beiti adibidez gure artean. Giro ilun hartan hasitako pizkeundeak ekarri gaitu bizirik gaur daño.